Milioika urteko evoluzioan lortu du naturak egituren optimizazioa. Hau da, materialak eta egiturak moldatu ditu eta izaki bakoitzaren beharrak horietara egokitu aldi berean. Zuhaitzen egitura zuntzez eta erretxinaz egina dago. Armiermak zeta aritsua erabiltzen du bere sareak egiteko. Marrazoen larruazala gainjarritako eskatez osatuta dago eta erleek hexagono forma duten abaraskak egiten dituzte. Mondragon Unibertsitateko ikerketa talde batek naturaren eredua hartu du bere konposite piezak egiteko. 3D inprimagailua erabiliz. Badatzen ari gehan prozesu bada oraindik, baina garbi dago potentzial handia duela, ematen duen diseinu askatasun eta material askatasun aldetik. Orduan horrek ematen duen askatasuna piezak optimizatzeko oso handia da. Proiektuaren helburua inprimatutako piezen propietateak hobetzea da, erabat funtzionalak izateko automobil sektorean. Egin beharreko pieza Gipuzkoako Foru Aldundiak babesten duen Parakon proiektuarentzat da. Autoaren kolpe leungailuaren euskarri bat da. Nahi duguna da energia absortzioa handitu edo okupantek izaten dituzten deselerazioa, saiatu minimizatzen edo. Bi izango dira pieza egiteko ardatzak. Bat, erabiliko diren materialak, eta bestea, zein egituratan eraikiko den pieza hori. Bi aldagai horiek erabiliko dira konposite prozesu berrian, eta urratsez urrats aztertuko dute diseinu eta material konbinazio bakoitzak ematen duen emaitza. Prozesu honek garatzen dituen materialen portaera ez da oso ezaguna. Beraz, tesiaren helburu importante bat hori da. Material eta prozesu berri horren portaera mekanikoa eta ezaugarri mekanikoak neurtzea. Pieza egiteko 3D inprimagailua erabiltzen denez, lehen gaia filamentu erakoa da. Eta prozesua konposite bat egiteko denez, gutxienez bi material ezberdinen konbinazioa izan behar du, matrizea eta zuntza. Erabiltzen den matrizea, kasu honetan termoplastiko bada. Alde batetik daukagu nailonezko matrizea, bi aukerekin, hauxe baita ere nailona da, baina honek ja badarama zuntz laburreko karbonoa. Hau ja berez konposite bada. Eta gero baditugu, impresora honek baditu, zuntz jarraia, eta ja nobeladea handiena, zuntz jarraia duen filamentua. Filamentu baten edo bestearen aukera, bilatu nahi den ezaugarriaren arabera doa. Karbonozkoa, zurruntasun eta erresistentzia handia behar duten aplikazioetan erabiltzen dute. Beirazkoak, karbonozkoak baino zurruntasun eta erresistentzia baxuagoak ditu, baina merkeagoa da. Eta 3. filamentua keblarra da. Aplikazio beretan erabiltzen da, eta talken aurrean edo energia xurgatzeko gaitasun gehiago dauka. Ez daukan beste erresistentzia eta zurruntasuna, baina energia xurgatzeko gaitasun gehiago dauka. Aurre diseinua ordenagailuz egiten da. Proiektzen gera teknikaz numerikaz erabili, pieza horien balidazio edo aurre diseinua balidatzeko. Gero egiten duguna da impresora 3Dko impresora hauetan prototipoak egin eta testeatu.
azken izango izateke material horren portaera simulatzen dakigula, orientazioz konbentzionalak dituzten egiturak edo egituraren bat garatzea. Konpositen fabrikazio prozesu arruntetan, normalen zuntzak orientazio zuzen eta paelotan hartzen dira, baina kasu honetan prozesu berri honekin aukera daukagu zuntzak nahi dugun orientazioarekin eta norabidean jartzeaz. Hirude inprimatzearen prozesua egokia da prototipo azkarrak fabrikatzeko. Gainera, konpositeetara egokitzen bada, emaitza prototipo azkar bat izateaz gain, funtzionala eta estrukturala ere izango da.